Bueno, gauza da ospatzea, gure klubek 25 urte bete ditula, ezta? Eta uste genuen Espo Barrazola, holako egun berezi bat, eta azkenen elkartu geha, 25 urte hauetan hemen palan jolasten ibilidan jendea, eta baita ere Goierrin aurretik palan ibilizan jendea ere, baita ere, pixkat klube sortu aurreko jendea da, baina pixkat esan dezagun nolabait gure aurrekarik, ezta? Eta danok elkartu, eta partidutxo batzu, eta festatxo bat montau, eta gero bazkari bat egiko deu, elkarten, eta pixkat hori ospatzea da helburue. Igual ni ez naiz egokin aurretik zein ibilizien esateko ere, batzu igual gehiagia ez ditut ezagutzen, baina bai, hemen jende gehiago ibiltze zan lehenago, eta gero momentu baten sortu zen klube, horren ardura jende bate baino gehiago dauke, baina hor beti nabarmendu izan duen bezala, Jesu Mari Albizu hor dau presente, zatio beak pixu handi eukido, gehiena esango nukenik, baina hor talde bat ontzan, momentu baten erabakizuna sortzea klub hau, eta 25 urte bete ditu, pelotari desente pasadie, arrakasta asko ere lortu ditu azkenik, eta jarraitzen do, gaztek bada ere, etorkizun handiko gaztek, eta lanekiko gokin gaude, eta zesango du, guztua. Pelotako modalidadea marrun gurea pala da, eta pala modalidadea ez da kirol bat jende asko mugitzen dona, ez da, erresa ere ez da jolasteko. Eta gero eskupelotak telebista eta bar asko tiratzen du, ez da. Baina, da kirol bat probatzen batzu askotan engantzatzen dona, eta nola daun, orokorren klube guain bastante indartsu dau, Goierriko Oiangu, esan dezagun Gipuzkoa mailan klubik kopuruz behintzet pelotari egin nahi dituna da, seguro. Eta gero gazte aldetik, gazte batzu baditugu, eta beste gazte batzukin ari geha engatxatzen ditugun, eta esperantza badeu jarraitzeko, badegu esperantza. Hemen pixkat erakusketa honetan daude pelotari askok egin duen aportazioa bakoitzak berea. Daude kamisetak, txapelak, erramientak, trofeok, denetarik, bakoitzak utzi nahi izan dona hemen erakusteko, eta pixkat esanguratxuk ez da, eta esan beharra dugu Goiangu klubeko pelotarik izan diela Gipuzkoako txapeldunek, Euskal Herriko txapeldunek, Gerraun txapelketa, Euskal Herriko selekzioekin bidei haude munduko toki desberdineta, profesionalakin nahaztutako txapelketan parte hartu du, egizateko arrakastako momentuk izan die, eta gaur egun ere badaude pelotarik maila hortan dabiltzenak,